Gernika Lumoko udalak 2019ko bersiklaia datuak eman ditu. Datu hauen arabera, Gernika Lumotarrek 4 tona hondakin organiko bersiklatzen dute, eta 557.616 kilo beira. Bersiklaia tasa euneko 29,24an kokatzen da Gernika Lumon. Guztira, 6.668.621 kakotx 26 kilo sabor. 2019an hori. 2019an 557.616 kilo beira bersiklatu da. 2018an 485.600 izan zirenean. Plastikoak 2019an 280.162 kilo, 2018an 258.883 kilo. Hondakinak 2019an 4.718.818 kilo, 4.689.128 kilo izan ziren 2018an. Beraz, samar batze sistemak emaitza honak eman dituela berretsi du Gernika Lumoko udalak, eta edukiontzien bilakaera ere egokia dela eta egoki egiten dutela Gernika Lumotarrek. Altzarietan 299.760 kilo altzari bersiklatu da 2019an, 227.929 kilo altzari izan ziren 2018an. Erropak 64.760 2019an, 62.285 kilo 2018an. Hondakin organikoi dagokionez, 5. edukiontzia 513 familiek erabiltzen dute Gernika Lumon, kit guztiarekin, ontzia, edukiontzira gauzak botatzeko giltza eta poltsak. Bertan, fruta hortuari edo landare hondakinak jartzen dituzte besteak beste. Martxan jarri zenetik, 550.260 kilo hondakin organiko bersiklatu da, 2019an, 181.580, 2018an 177.060 kilo izan zirenean. Eta olioa 2019an 10.720 litro olio bersiklatu dira, 2018an 11.504.